Gipuzkoa Ogiberri taldeko neska txirrindulariek 2 lasterketa izan zituzten asteburuan. Larunbatean, Lakuntzan, kadete mailan Garazi Estebezek esprin baten ondoren 8. amaitu zuen. Helmugako marra igaro ondoren, erorketa baten barruan aurkitu zen, eta bularrezurreko kartilagoan pitzadura bat egin zuen bizikletako eskulekuarekin kolpatu ondoren. Juvenil mailan Garazi Erostarbe izan zen taldeko lehena, 17. postuan sailkatuz, Arantxa Garikanoren aurretik. 23 urte zazpiko mailan Eukene Larrartek 7. egin zuen. Igandean, entrenan, Espainiako kopari amaiera eman zitzaion. Naiz eta aurreko egunean erorketa izan, Garazi Estebezek 5. amaitu zuen, Espainiako kopako sailkapen nagusian 2. postuan amaituz. Nagorelei Lizarragak 35. postuan amaitu zuen arren, lasterketan zehar eginiko lana azpimarratu beharra dago. Iesaldi saiakera ugari egin baitzituen eta ies egitea ere lortu baitzuen. Juvenil mailan, Nekane Gomez izan zen Gipuzkoa Ogiberriko lehena 11. postuan amaitu. Bestalde, pistako denboraldia hasi eta gutxira, Naiara Imazek eroriko gogor bat izan zuen, baina lasterketetan parte hartzen hasi da berriro ere. Errepideaz gain, pistako uzi taldea ere badu Gipuzkoa Ogiberrik. Bertako 2 kide, Leiro Olaberria eta Eukene Larrarte, Alemanian izan ziren. Madison proban hartu zuten parte eta 3. postuarekin itzuli ziren etxera.